Egoera gordin bat azaleratzen ari da, batez ere Ekialde Hurbiletik eta Afrikatik eta bereziki Siriatik etortzen ari diren errefuxiatu guzti horiek direla eta. Eta ez dago errealitatean asko azkatu beharrik ikusteko, horrek guztiek badaukala lotura, dauden irudi hilarrio gainetik ere, pixkat hemen aztertzen ari garen gai honekin entzuzen ere, bardeetan kokatuta daukagun tiro eremu horrekin. Azalpen sakonago bat badauka, gertatzen ari den guzti horrek, baina oso lotuta dago lehen aipatu dugun logika militarista horrekin. Hori gertatzen ari baldin bada, da logika militarista hori ere badaolako, gerra bat delako, eta errefuxiatu guztiek ez ditu ekarri lehorte batek eragindako gozete batek esate baterako, baizik eta interes batzuen alde aktibatuta edo piztuta edo biziri dauden gerra batzuk. Bardetako aferaren deskribaketa, mozioa azaltzerakoan eginda, nik uste esana dagoela, ez dugu gehiago azpimarratuko, bardeak zer diren, tiro eremuak ze ezaugarri dauzkan hori esana dago, eta uste dugu esan den guzti hori nahikoa dela, tiro eremuaren zentzurik ez hori nabarmentzeko eta ikusteko. Aipatu beharko dela ere, eta azken egunotan berriz atera delako maniobren gai hori, ezta? Alde batetik daude, NATOk berak egin behar ditu maniobra militar erraldoi horiek. Esan dutenez, gerra hotza bukatu zenez geroztik hemen egin izan diren handienak, ikaragarria da egin behar duten despliegea, eta hori ere bardetara iritsiko da. Horren inguruko agerraldia eskatuta dauka EH Bilduk, eskatuta daukagu Espainiako estatuak Nafarroan daukan ordezkariak eman ditzala hemen argibideak, esan behar dago ez dugula espero hemen agertzerik noski, baina eskatuta dago eta eman beharko dituzke. Argudiotuko du, lehen ere esan izan du, ez dagoela hortarako behartuta, baina uste dugu ez dela hemen behar legal baten kontua, baizik eta Nafar guztiak ordezkatzen dituen instituzio batek merezien errespetu batik eta Nafarrek behar duten informazio horregatik onera torri beharko lukela eta behar diren argibideak eman. Eta bestetik dauzkagu egunotan Espainiako ejertzituak egingo dituen maniobrak, 13 egunez egin behar ditu, horietako batzutan zu erreala erabilita, eta hoin dela 2 hilabete gertatutako ura, oraindik argitu gabe dagoenean, berriz etorriko dira beren bombak eta bere balak jaurtitzera. Eta Espainiako ejertzitua onera etortzea bombak eta balak botatzera larria da, baina behar bada hori baino larriagoa da, jakitea egoera hipotetiko batean eta gerra batean, hemen entrenatzen ari diren guzti horiek hartuko dituztela bere helikopteroak eta bere hegazkinak, eta balak hemen ez, balak eta bombak jaurtiko dituztela, eta inguru jakin bat txikituko dutela, eta bomba horiekin pertsonak hilko dituztela. Zibilak hilko dituzte, izena bizena duten pertsonak izango